Ander Loyola naiz, Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikerlaria. Azken urteotan, erlijio aniztasuna lantzen ari duten ikerketa hainbat argitaratu direla ikus genezake. Ikerketa hauetako askok ikuspegi politologikotik dihardute, beste batzuk soziologikotik, baina guri dagokigunez, ikerketa horiek juridikoki nola lantzen diren interesatzen zaigu. Bada, ikerketa hauetako askok esaten dutenez, ondorio nagusia zera da. Gure gizarte monolitiko eta homogeno guzti horiek transformazio sakonak direla medio, gizarte plural, anitzago eta azken batean ireki eta konplexuagoak izatera pasa dira. Honek, Europar mailan estatuak eta konfesio ezberdinak harremantzeko moduari dagokionez zein eredu gauzatzen diren ikustera garamatza. Zentzu honetan, esan dezakegu, Europan eredu amankomun bat dagoela, 3 ardatzetan oinarritzen dena. Lehenengoa, erlijiotasunarikiko estatuek bermatu behar duten neutraltasuna litzateke. Bigarrenik, estatuek erlijioaren barne autonomia hori errespetatzeko beharrezkotasunaz dihardu. Eta azkenekoak, estatuek marko legal eta konstituzionalak baliatuz, erlijio askatasun honi ezarriko dizkioten zeinbat mugetaz ari da. Hala nola, moral publikoa, ordenu publikoa edo azken batean gainerako biztanleen oinarrizko eskubide eta askatasunetaz. Dena dela, prozesu historikoak, bilakaera kultural eta sozialak, baita erlijioak estatuetako bakoitzan bete izan duen papera kontuan hartuta, ikus genezake Europar mailan dagoen eredu amankomun horrek badituela estatuz estatu bere berezitasunak. Dena dela, gure ikerketak 2 premisa ditu ezinbesteko. Lehenik eta behin, aniztasun erlijioso honen desiragarritasuna, eta horren kudeaketa egokia egiteko beharrezkotasuna. Bestetik, laikotasunaren defentsa, laikotasuna izan beharko baita, antolaketa juridikoaren aldetik, estatuek bermatu beharko duten irizpide nagusia. Zentzu honetan, Espainiako konstituzioak erlijio askatasunaren oinarrizko bermakuntza egiten du bere 16. artikuluan. Ikus genezake, zentzu honetan ere, konstituzioak arautu egiten duela estatuek nolabaiteko harremanak, kooperazio harremanak eraman beharko dituztela ere estatuan dauden konfesio horiekin. Bada, ikus genezake, konstituzioaren artikulu horrek jaso duen garapen legalak ikustera eramaten duela, erabili den eredu hori modu akordioetan oinarritutako modu batean oinarritu dela. Zer suposatzen du honek azken batean? Bada, gure estatuan dauden konfesio nagusien ordenamendu juridikoaren edo estatus juridikoaren piramidazio bat eman dela, hau da, jerarkizazio argi bat. Piramidearen goialdean Eliza Katolikoa legoke. Eliza Katolikoa da privilegio anitzak jasotzen dituen konfesio, esaten denez, konfesio nagusia. Bigarren parte batean, hor dauzkagu estatuarekin akordioak bete dituzten edo akordioa sinatu dituzten konfesioetako batzuk. 1982an, bai islama, bai judutasunak eta baita ere evangelikoek akordioa sinatu zituzten. Eta bertan, bermatzen dira haien eskubideetako asko. 3. maila batean, notorio arraigo deritzogun kontzeptuari so, hor ditugu estatuarekin akordioa sinatu ez, baina bai nolabaiteko egonkortasuna eta presentzialtasuna bermatu zaien erlijiotako batzuk. 4. maila batean genituzke erlijiotasunaren erregistro horretan estatu mailan inskribatuta dauden erlijio batzuk, eta hauek bakarrik pertsonalitate juridikoa onartzen zaie, hauei bakarrik, eta azken maila batean erregistro horretan inkluso inskribatuta ez dauden erlijio horiek. Ikusi genezake, piramidizazio honek, jerarkizazio honek bermatu egiten duela, edota praktikan nolabaiteko oztopoak, baldintzak, zailtasunak edo esan genezake zuzenean diskriminazioak suposatzen dizkietela bere antolaketa juridikoaren gatik, bere pisu soziologiko txikiaren gatik, gutxiengoa diren hainbat eta hainbat konfesio horiei. Honen aurrean zer proposatzen dugu? 5 puntutan
bost puntutan sintetizatu genezakeen beste lege aldaketa edo beste paradigma berri bat. Lehenengo puntuan, uste dugu, aniztasun erlijioso honi edo hau kudeatze aldera, aurre egite aldera, bermatu beharko genukeela integrazioan sakontzen duten politika publikoen kantitate handi bat. Bigarren maila batean, konstituzioak bermatzen duen berdintasun hori ere horretan sakondu beharko genuke. Bai, konfesio desberdinen arteko harremanari dagokienez, baita sinesdunak ez diren horiekiko ere. Hirugarren maila batean, estatuaren laikotasunari so, neutraltasun horretan sakondu beharko litzateke. Batez ere, estatuaren eta konfesio ezberdinen banantze hori bermatuz. Laugarren maila batean, bai Eliza Katolikoaren eta baita estatuaren artean 1979an sinatutako akordioak berrikusi egin beharko genituzke, eta azken puntuan uste dugu kooperazio eredu hori berritu behar dugula. Kooperazio eredu hori paktu edo akordioetan oinarritu baino, zuzenbide amankomun batean oinarrituko den kooperazio eredu berri batean sakonduz. Batez ere, gaur egun askatasun erlijiosaren lege organikoa berrikusiz eta akaso kontzientzia askatasuna bermatuko duen beste lege organiko bat promulgatuz. Eta uste dugulako azken horrek bermatuko duela estatuaren laikotasuna eta erlijiotasunari, bai sinesmenei, bai kontzientzia askatasunari modu integral batean emango zaion babes hori.